Bueno, ni gustatuko litzaidake aurkitzea orain arte aurkitu dudanaren dudana bezain literatura ona izan denean, hau da, gustatuko litzaidake liburu onak aurkitzea kontuaren inguruan, hau da, ba, orain arte irakurri ditudan asko bezala, ez? Gaiari buruz hausnarketara eramango nauten liburuak, desadostasunera eramango nauten liburuak, adostasunera eramango nauten liburuak, ideiak aldatzera edo, fin, nolabait kontuari buruzko ikuspegiak aldatzera edo aberastera emango nauten kontuak, sulfuratu egingo nauten liburuak, zaplasteko emango didaten liburuak, eta hori, fin, ez, bai, azken finean literaturak egiten duen hori guztia, egiten, ondo egiten duen hori guztia, ondo egitean gai honen inguruan, ez? Nik uste dut arte egon dela horrelako literatura, ez? Eta egongo dela hemendik aurrera. Batzuek esate dute normalean, hori, gatazkaren faserik, ez? Gatazka segura asko ez da bukatuko, ez? Beste fase batera pasatuko da, agian baketsuagoa, edo, ez? Edo, ez horren odoltsua behintzat, alakoen ondoren idazten dela literaturarik onena. Bueno, hori ikusteke da, posible da, ez? Eta nik uste eta argudio horrek pixua badaukala, behintzat hori, ez gerra zibiarei buruzko literatura ikonena segurazko idatzi da ondoren, ez? En fin, Bigarren Mundu Gerrari buruzko pelikularik onenak, Bigarren Mundu Gerraren ostean egin diren bezala, nahiz eta orduko batzuk gerran bertan egin zirenak eta helburu oso propagandistikoa zeukatenek, bazeuten ere bere parte ona nolabait esateko eta salbatu eta orduan, alde horretatik ez dakit oso ondo zer gertatuko den. Ni ziur nago idazten jarraituko dela eta agian egoera berriak emango duela aukera, agian hori ez ikuspegi berri batzuk edo horren garatuak zeudenak edo inedituagoak garatzeko. Baina horrek ez dizu ziurtatzen maisu lanak aterako direnik hortik, ez? Ez Baina, dakit. bueno, nik printzipioz itxaropentsu naiz, baina ez nolabait egoeraren aldaketagatik. Horretaz ere bai, baina, en fin, ez orokorrean, ez? Baizik eta aurretik egindako lan asko ona iruditzen zaidalako, eta horrek adierazten dit, ba, seguru asko lan onak argitaratzen jarraituko direla alde horretatik, ez? Baina bai gai horretaz, bai beste edozein gaitaz ere.